Marmoka. Oso, bai, hori da. Denda, Bilbon dago, ez da? Bai, Non dago kokatuta? Aragite-Gizar kalean, 21. Aragite-Gizar kalean, bale. Hori da. Bale, noiztikan, noiz hasi da Daramagu bakarrik hilabetetxo bat. Hilabetetxo bat, osea, hasi berri zaudete. Hori da. Zemuz hasi da historia, zemuz harrera. Oso harrera ona, orokorrean, super gustora egia esan da. Bikain. Eta guen arte zibiltzen zian, feri, alde batetik bestea. Hori da, ez, baneukan beste denda bat, zestaon, denda txikitxo bat, orduan denda hori itzi, eta aventura berri honetan sartu naiz. Zestaon, nolatan zestaon? Zestaukoa naizelako. Zu zestaon, bale, eta Bilboa juntzea, ze pixka kapitalera, eta, bale. Oso ondo. Zer desberdintasun topatuko ditugu zestaon zeneukan dendatikan, Marmokar. Marmoka deitze zane bai? Ez, kutxun. Besteak aroni bakarri nengoen, orduan besteak kutxun, eta huia Marmoka beste neskabatekin ireki dudalako. Bale, osea, zeate bi sozia esatean bezala. Hori da. Bale, eta bion gauza topatzeaz gain, gauza gehiore bai topatuko ditugu? Bai. Bale, zu gauza txau egitizu kutxun, soziak nola izena du? Delia, menudo bitxo deitzen da bere marka. Menudo bitxo deitzen da bere marka, bale, eta ze topatuko du menudo bitxon? Berak zilarra lantzen du, orduan ere bitxiak batez ere egiten ditu, eta bueno, bitxiak, eraztunak, lepokoak, hori da. Ze, ona. Bueno, eta Marmokan orduan, zure lanak topatuko ditugu, zure sozianak ere bai, beste zelan mota topatuko ditugu bertan? Baditugu adibidez, ona etorri ziren Goran eta Txaberren motxilak, Bale, ze dotore gaina. Bai. Baditugu usan soloko neska baten sudaderak eta kamisetak, ceramika ere topatu dezakegu, pixkat danetarik, ideia da azkenean dendara joatea eta opari bat egiteko gauza desberdina topatzea. Danak eskuz eginak, hori oso garrantzitsua. Bale, filosofia hori da, dana artizaua dala, eskuzina. Artizaua eta bertokoa. Eta bertako jendian. Osea, ez dago kanpoko artizauikan hor bertan. Batan bat badago, Berlineko ilustragile bat, baina, bueno, orokorrean gehienak bertokoak. Bikain. Eta dena hola esan dezun bezala, bitxik, jantzik, erropak topatuko ditugu, zeu gehiago berezia hola topatuko dugu? Gehiena bitxiak eta hola. Gehiena bitxiak, azkenean biak bitxiak egiten ditugu, eta gehien bat bitxiak. Azkenean zuen artia bitxiak itia da, ezta? Eta orduan hortikan jode zuen. Hori da. Bikain. Bueno, eta jaiza, zure historik, hor ekarri desuna iten dezu, gauza gehiago, belarritakok, zapiak, ere bai ikusi deu poltsatxua. Hori da. Nik hasi nintzen belarritakoak egiten. Batez ere belarritakoak. Eta ja azkenean ez da onden da izan da, hasi nintzen hori joskintza sartzen, osagarriak sartzen, eta bueno. Oso koloretxoak dira eta oso politak, beste burun jartzeko zapi horiek, ez da? Bai, saiatzen azbeti kolorea sartzen egiten ditudan gauza guztietara. Vale. Eta zergatik behar dezu biziposa usten dezu eraman behar dela jantzita? Bai, ez, eta batzutan gertatzen zait, jendea galdetzen dit, zergatik kolore hauetan, eta zergatik beste batzutan. Danak desberdinak egiten ditut, eta normalean nere animoakin egiten ditut gauzak. Orduan batzutan ilunagoak izango dira, beste batzuk argiagoak, segun. Baina bai diana dira personalizatuak eta ia bat bi berdinak ez daudela, ez da? Hori da. Norbait jute zaitzue baita hau injazu, baina honekin, hori honekin da bestekin. Ezkontza bat daukat, egin aldi da zuelako belarritako bat, ezakizer forma honetan eta kolore hauetan, eta bai. Bikain, eta esan dezu zure artiaz, bueno, ziren belarritakoekin hasi zinela, guain oialak eta gehiago erabiltzen dituzu, biakin goxatzen dezu, gustatzen zaizu tartekatzea, o batekin aspertzen zenean bestekin jartzen zea, hori da, ideia. Azkenean gauza bat hartzen dudanean ondo, baina gero beste batetara salto egiten dut. Une oro egiten zaudenean, ja aspertu egiten zea, bueno, aspertu, esatezu aldaketa pixka berdet, ez da? Vale. Eta ere bai poltsak, ez da? Bai. Poltzak, nesezerrak, estutzeak, bueno, saiatzen naz, pixkatenetari egiten. Vale, eta hau guztia, nola izan zea, autodidakta izan zea, arte derrak ikasi dituzu, edo nondikan artea dezu zure arte hau? Ba, ni ikasketaz naz gizarte zitzailea. Bai? Eta bitartekaritzalanetan aritzen nintzen, orduan hau hasi zen pixkat, estres horik analizatzeko bide bat bilatzen. Ba, ez da zer ikusi asko goza besteakin, ez da? Keba, eta hobi moduan hasi nintzen, guztiz autodidakta, eta behitu, nagoen orain, osea, batzutan. Eta beste alde batea utzi ezu, ja ez zaude... Bai, utzi dut guztiz. Osea, utzi nuen duela 3 urte ja, lehenengo exzedentzia bat hartu nuen, baina ja, keba. Osea, ikusi dut, hau dela nere mundua orain. Aber nola jutezan ikusteko, eta ondo jundanez, hori da. Pasa txanda, ez da? Hori da. Vale. Eta, indezu adibidez, pentsatzen dut, hasi zinean zure momentu horiek lasaitzeko, lasaiago goteko, ez dakit.
Dan autodidakta izan da? Oindezu bai kurtsoen bat, edo... Joskintza kurtso bat egin nuen, duela urte batzuk, nire amak ere joskintza egiten zuen, amamak baita ere, orduan, Vale. bueno, pues sortik bebai. Odolian bakazu pixkat orduan, ez da? Claro, bai, nik uste baietz. Vale, vale. Eta, josten hasi zinean, zergatik zapioiek eta ez adibidez, Azkenean- motxilak ititu duen bezala beste, edo ez dakit, edo jertziak, edo ez dakit. Jendeak belarritakoekin zer kombinatzeko eskatzen zidalako. Ja. Orduan, bueno, pues turbanten kontu atera zen pixkat hortik, ez? Zer jarri aldut nire aurpegian ere, belarritakoekin ondo joateko, eta bueno, pues ere gauza ezberdinak egitearren. Bikain, bikain. Bueno, hemen, earkigoaz, Patatak bai dia egosten, hau behatuko dugu pixkat, eta hemen guain, bai botakotela gatza piperra, irinetik pasa eta pregitzen hasiko gehiago. Bueno, eta hau guztia, nun kudeatzen duzu? Etxian, taierran, oguain denda berri bat kasu taierratzen, edo nola kasu historia montatuta? Ba, lehengo dendan egiten nuen dena taierrean, osea, denda taierra zan. Hau da, Vale. taierratzeko partean eta aurrean denda. Orain Bilbon badaukagu taiertzo txiki bat, baina azkenean bi garenez denbora gehiago daukat eta etxean egiten dut. Vale. Orduan antzaudetenian, buru belarri, jendek eta atenditzen, eta gero etxian ja lasai, Hori zure, da. bai. Hori da. Beste pixkatero que izango zen, ez da? Oiten aztez eta, ai, ba, egun hon, hau, ba, Hola venga, zan, kanpa, hola barroa, zan, kanpa, bai, barroa, bai. ez dakizule, eta nuntzoa zen, ez da? Jokan olako kortina bat, eta jendea sartzen zen, eta nik, pues, kaixo zer nahi duzu, eta bestela jarraitzen nuen lanean. Baina, bueno, azkenean polita da bai jendeak ikustea zelan egiten duzun lan, eta ze materialak erabiltzen dituzun, ez dakit Bai, interesgarria. eta gero ere bai igual dentan zaudenien, adibidez, momentu batzu daude, ba, ez dala bezeroik sartzen da, Hori da. aprobetxatzen dezure bai Claro. lanak iteko, ez Bai, da? bai, bai. Eta hau guztia, inspiratzeko, diseinoi ekiteko, nondikan harrapatzen dituzu? O nola moldatzen dituzu? Bueno, koloreak eta egiteko esan bezala, azkenean animoen kontua da. Osea, kolore desberdinak ditut, eta segun zelan nagoen batzuk edo beste batzuk erabiltzen ditut. Azkenean, bakarrak izatearen edo egitearen onena hori da, ez? Igual, segun eta zelan zauden, egite dituzu batzuk, edo beste batzuk. Ez dago kolekziorik edo hau egin behar dut, nahi dudan egiten dut, eta hori... Eta zuk ikusten dezunean zerbait oso beltzen dezuna, egun ontan tristen egon pixkat edo goi bele edo bla, Total, bai, bai, holan da. Asko notatzea? Bai. Bai, Bai. Ze ona. Bueno, baina adibidez, belarritako guztik oso Bisiak. eta dira, ez kondentzeak, da? bai. Esango genuke, ez da? Bai. Ze material ezin dago dese? Ikusten dira ez dakit pastilina, o ez dakit, zerrekin din dago dese aski? Bi material desberdin daude. Alde batetik hori plastilina ditzen dozuna da bustin polimerikoa. Ah, bale. Eta orduan efektu hori geratzen da. Eta gero dago erretzina. Erretzina azkenean da plastiko baten modukoa. Bai. Eta bi komponentena hasten dira eta gogor geratzen da. Vale. No más clavos da horiek bezala, bi komponenten azten dezula eta ja Bueno, pegatuta bai, uzten dezula. hori No más da clavos. pegamento epoxikoa eta hau da resina epoxi. Vale, Orduan bai, zer vale. ikusia badu. Vale. Eta bioetatiko, zer saltzen da gehiago, zerren bila jute zaizu gehiago jendia? Batez ere belarritakoak. Vale, osea, arrakasta gehiena belarritakoetan dakazu. Bai. Baina, bueno, turbanteak ere azkenean oso ondo saltzen dira. Vale. Bai. Bueno, eta adibidez, belarritako horiek guztik, eta bai, osagaiak belarritako adibidez, diseinu bat bakoitzantzako da, berdinak topa ditzazkegu kolore desberdinetan? Bai. Kolore berdinan behitzatez, Osea, kolore berdinan ez, diseinu Vale, bera bai. vale. Baina hori kolore desberdinetan beti diseinua. Eta bai, hori da. Eta esan dugun bezala, ze egiten da hori adibidez? Molde bat induten dizu eta gero molde barron sartzen dezu erretxina hori, edo eskuz moldeatzen dituzu, nola egiten dira? Daude bi teknika. Igual ezin da kontatu sekretua, o... Bai, kontatu daiteke. Vale. Erretzin asko belarritakoak lehenengo moldea egiten dut nik, silikonarekin, osea, desberdinak izan daitezen, eta gero bustin polimerikoetan, hau da, gaietak egiten dituzun mozgailuekin, Bai. ba, holakoekin. Vale, Diseinatzen vale. dira, impresora 3D hau modernoekin, eta gero ja egiten dituzu. Ni pastelero izan da moldatuko nintzen pixkat Bai, horre, seguru baietz. luzatu eta moztu eta Bai, molde hori txokin da. da. Egia esan, idazteko lanak dianian, baina Ja. eskulanak dianian gehiago moldatzen naiz.